bertan ditugu, gainean ditugu, eta jaiaz aparte badira berdintasun arlotik azkenengo urtetan antolatu izan diren ekimenak indarkeria kasuen aurrean zelan erantzun jakiteko, edo sentsibilizazio kanpainak egin izan dira, eta urten zentratu nahiko genuke zelan erantzun indarkeria kasu horien aurrean herri mailan zelan erantzun. Horretarako udaletzetik protokolo bat sortzen ari gara, hain zuzen ere jai giroan ematen diren indarkeria matxista kasuen aurrean zelan jokatu eta zelan erantzun erabakitzeko adosteko, baina protokolo hori ez dugu hemen lau pareten artean egin nahi, baizik eta jaiaren antolakuntzan edo jai giro horretan modu aktiboan parte hartzen duten eragile ezberdinekin, bai ostalaritzako kidekin, jai kuadrillekin, mugimendu feministakoekin, txosna batzordearekin, eta elementu edo agente aktibo guzti horiekin batera sortu nahiko genuken protokolo bat da, eta horretarako deitzen ditugu bai eragileak eta baita norbanako gisa honetan gurekin batera parte hartzera animatzen diren guzti horiek datorren asteazkena ekainaren 27an, goizeko 11:00 ordu batera edo arratsaldeko 6:00 arratsaldeko 8:00 hemen plazako balioan hitzako aretoan. Animatu nahi ditugu, lehen esan bezala, udalaz gain ikusten dugulako oso interesgarria dela haien parte hartzea, haien bizipenak eta haien ekarpenak kontutan hartzeko asmoz egiten dugulako formakuntza saio ireki hau, ezta. Eta gure hemendik animatzea, gainera gaur agian inoiz baino gehiago konturatzen garelako beharrezkoak direla horrelako tresnak, lehen ere aipatu dudan moduan ez protokolak bakarrik baita sentsibilizazio kanpainekin lotzen ditugun edozein jarduera, ikusita egunotan ezagutu dugun manada usiari buruzko emaitza, eta aprobetxatu nahiko nuke bai eskualdeko mugimendu feministak aurre arratsaldean bertan arratsaldeko 8:00 deitu duen kontzentraziora batzen garela udalaren partetik ere gaitzespen ekimen guzti horietan parte hartzen dugula.